Beno, Atauni Irratiaren uhinetan hementxe jarraitzen duzu entzule, bidertzean saioan zaude, eta aipatu dizuegun bezalaxe, gaur Atauni Irratiak 12 urte betetzen ditu bere ibilbidea hasi zuenetik. Etapa ezberdinak igaro ditugula esango dugu ordutik gaur arte, eta ez dizuegu esango gure etaparik errazenean gaudenik, eh? Izan ere, gure haurtxo txikia dagoeneko nerabezaro bete-betean aurkitzen da une honetan, eta horrek dakarren guztiarekin, eh? Larunbat honetan gure herria eta irratia bere osotasunean elkartzea ideiarik onena izan zitekela pentsatu dugu, eta horretarako gurera gonbidatu nahi izan ditugu Jon Aizpurua eta Joseina Etxeberria. Egun on bioi. Aupa, egun on. Egun on, egun on. Zer moduz? Oidek, oidek, haze jende pila. Jon, adarra jotzeko Joseina, aldia, eh? ohituta lago. Hombre, hombre, nagola ohituta. Egunero, hola zaintzen gaitugu Errespetu pixat ematen zian neri, eh? Hau en la lei. Zer moduz? Bueno, zorionak urte askotako. Bai, urte askotako, hori. Eskerrik asko. Poztekoa da, jo, batez ere guk herrian irratirik ezagutu ez genuenean, ez? Bueno, egia da, nik ere lehendabiziko aprobak eta hor gabileneko eskola irratian egin nituen, baina, bueno, Ataune bezala ez genuen irratirik, eta bapatean azken urte hauetan irrati bat izateak, eta oraindik ere 12 urteren ondotik jarraitzeak, eta zuek daukazuen pasioarekin eta gogoarekin, eta gainera ez etorriarekin bakarrik, ekarriarekin, zoriona benetan hiruroi, eta talde guztiari, benetan mirariak egite dituzuelako. Bueno, esango dugu, plazera dela benetan, zuek gaurko honetan, Atauni Irratiaren 12. urteurren honetan gure estudiora etorri izanagatik, bueno, esango dut ere, agian erreparo pixka bat ere ematen duela, ez? Ahí va. Zuek hementxe estudioan egon eta gu mikroaren aurrean, ez dakit, ni ezer ez den ere sentitzen naiz, zer esango dizuet. Osea, Faborez. Bueno, Guk egin bueno, izan dugun irratian da hitz egin, besterik ezer gutxi. Hitz egin, musika jarri, eta horren gaineko aurkezpenak eta mila lelokeri esan eta horrelako gauzak, ezta? Zuek beste lan batzuk egiten ari zarete, zuzenean egiten denaz gain, barrutik egiten den lan guzti hori, eta hori ere benetan importantea da. Bai, hori Guk askotan. ziurrenik Jonek eta biok ezagutzen ez dugun gauza gainera. Bai, bai, bai. Ez, hala da, gu erabat, murgildu izan garelako nolabait, Kazetaritza arloan, bai, ezta? Bai, komunikatu, hori, albistearen berri eman eta ahalik eta ondoen eman, eta baina gainerako atzeko lan hori, Claro. egin behar izaten dena, bai, pentsatzen dut zuek egingo dituzuela egin beharreko guztiak, Joar, bai administrazioa, bai, Bai. Eske hori, teknika arloa, bai, bueno, Bai. Publizitatea, publizitatea, zabalkundea, bueno. promo guztiak, eske hainbeste gauza daude. Ze irratia egitea da azken batean ordubete bat betetzea, ezta? Realizazioa, hain gauza importante hori, ezta? Bai. Ordubeteko hutsune badago, denbora tarte badago, eta zerekin betetzen duzun ordu hori, ezta? Eta horretarako gauza gutxi daude irratian, dago pertsonaren boza, daude aurretik egindako grabazioak, kalean egin ditzakezunak, telefonoz norbait sartzen baldin bada bere boza, eta musika, eta hortik aurrera gauza gutxi, ezta? Eta zuek, kasu honetan guk betetzen dugu lehenago esaten nuena arlo tekniko hori, ez da? Bueno, esan nahi nuke, kazetari lan hori, notizi bat bilatu edo zerbaiten gaineko informazioa bilatu eta hori gero zabaldu, ez da? Baina zuek horrez gain, ordubete horren barruan dauden gainontzeko puntuak ere bete behar dituzue. Bai. Eta hori Bueno, 12 urte Asko. 12 urte esan die, baina 11 asko dituk. 11. Euskeraz, bai. ikaragarri. Hori da. 11 esateko jaioa. Orduan, 12 ni uste pila bat direla, eh? Bai. Pila bat, dozena bat arrautza, bueno, hoi bazekigu zer dan. Gainera, Ioar komentatu dek, 11 urterekin hasi itzala, ja. Bai, 11. 11 Harrituta geratu nauk. Bai. Hilabeteren bueltan bete hilabeteren bueltan bete nituen 12, baina bai. Bai, bai. Kauen la leche. Ni 21 batekin iritsi nintzen irratira. Bueno, a ber, aurretik egia da, aritu nintzala esan bezala hemen aproba batzuk egiten Ataungo eskolan, Jesusen eskutik, nola ez? Jesus Etxeberria handiaren eskutik eta gero ja kazetaritza egitera joan nintzenean Bilbora, hango irrati libre batzuetan aritu nintzen, bai Gramolan eta baita Txomin Barullon ere. Baina irratira E I T B-ra 21 urterekin iritsi nintzen, eta orduan, bueno, haur bat nintzen, ez du pentsatu ere egin nahi, 11 urterekin ze izango ginen, ez da? 11 urterekin. Orduantxe Ramon entzuten gu. Ez ikaragarria dek, 11 urterena, Bai. pasa egin da geratu nauk, Bai, baina orain bueno. pentsatzen jartzen zara eta bai. Nik, a ber, 11 urterekin irratiarekiko zer izango nuen? Puf, 11 urterekin. Radio Paris eta Ah, bai, Radio Pirenaika eta Bueno, eta horiek Segure irratia eta Radio Mosku eta horiek Herri entzuten irratia, zian Loiola. garai hartan. Horiek entzute dituan hemendik, eh? Bai, hombre. Jo, ni baino sintoniza hori onda media, onda media. Jo, bai. Ah, onda media. Irratia izateuen, etxe gehienetan irrati, garai bateko irrati zarra handi horietako bai, zan, Marconi edo etxea ze marka zan, eta horiek entzute joan, bueno, politika zan orduan, pilpilean, eta gero ba, hemen ingurukoak, Ataun hementzat entzuten zienak Loiola, bai, eta hauek, Segura. Segura irratia, eta Arrate irratiaz ere jendeak asko hitz egiten du gaur egun. Bai. Hemen ez zuen horren beste Arrate irratirik entzuten, ez da? Ez, baina, segun ze lekutan bai. Ah, bai, eh? Ze, claro, hor ere entzuteko aukerari bazan edo zan. Claro, hori da, Eta nola orduan iriste baserri oso goietan zeuden baserrietan eta bazaiat entzuten zala. Bueno, Arrate. Hortan ere salbuespena gu orduan. Bueno, Goian bai, baina iritsi ez. Bueno. Beno, Jon, zure kasuan, 40 urte eman dituzu esatari lanetan, 1992. urtetik. Martxoan beteko dira, oker ez baldin banaiz gainera 3 urte, erretiro hartu zenuela. Nola ikusten du batek, urte guzti hauetan egindako lana? Beste bizi bat izan baliz bezala. Osea, beste bizi batean gertatu baliz bezala. Atzea begira jarrita, posible al da 40 urtez hor, aritu gehala, zea lan hortan, eta gainea, pasa ditugunak pasata, hainbeste arlo diferentetan ibilita, hainbeste gertakari, hainbeste urte, bai bizitza personalean, bai bizitza profesionalean, eta esaten dut, Donostia bidean bakarrik ere, Zenbat kilometro? Kotxean zenbat kilometro, zenbat ibili xelebre. Bai, bai. Gainera irratian hasiera hartan, denetarik egin beharra izaten zen, eta, nahi tokatzen zitzaidan normalean behintzat, informatibotan aritzea aste barruan, eta gero aste bukaeran, ba, kirol emankizunetan. Orduan, erabat, hortara eman da. Hortara eman da, urte batzutan behintzat, bizitza, eta gero, ba, geroztik, Jon. Claro, ez que hainbeste gauza, 40 urtetan hainbeste gora bera izan dira, hainbeste, gauza ezberdin ere bai, eta poliki poliki, ba, ohartu gabe nik uste dut burbuila baten barruan bezala zaudela, eta, bueno, ni askotan pentsatzen dut, beste mundu paralelo batean bezala bizi izaten garela askotan, zenbateraino zauden sartuta zure ofizioan, eta nik uste urte pila bat horregatik joan zaizkit hain. Eta zerbait ez egin izanaren damurik badaukak, hau egin izan bania, nik hori preokupazio hori, kezka hori azken urte hauetan gero eta gehiago zaukat. Jo, gehiago egin banian, gauza gehiago egin behar nizkian. Zergatik genituan gehiago mugitu, halako egiteko edo bat o beste egiteko. Ez, Jo. ez. Osea, egingo nizkike, gauza gehiago, baina esan nahi dut, damurik ez zeukiat. Gutxi gora behera, informatibotan egotea tokatu zaiguk, no, nahi behintzat tokatu zait, eta orduan, ba, alde hortatik, erabat aktualitateari lotuta. Eta, orduan, ba, zurrunbilo batean sartuta, sentitzen naiz, eta orduan, ba, horregatik esaten nian burbuilarena, ze, dek, beste mundu baten barruan bageunde bezala, eta gero ba, bizitza partikularrerako edo personalerako edo familiako ere eragina zeukak. Claro. Osea, betiago onda horrekin, ez Claro. inoiz deskonektatzen eta Ez da orduan deskonexiorik. dek lanbide oso estresantea. Oso lotue. Oso estresantea. Bai. Alienantea, Jon. Bai, beti enteratuta egon beharra gauzetaz, osea, bestela ridikula egiteko arrisku handia daukak, eta orduan ba, sekula ez zaiz asetzen, sekula etxea behar bezala, iruditzen zaizu, erren zabiltzala zerbaitetan, edo ez daukazula beharraina informazio, hori norbeari dagokionez, baina gero ba, aldameneko, ba, teknikoek eta baliabideak eta zenbaterainokoak diren baita ere, zuk egin nahi ezun hori egiteko aukera badagoen ez dagoen, orduan helburua nola jartzen dituzun, ba, da lanbide nahikoa konplikatua, gaina bizi izan ditugun urtea bizita, bai, ba, biolentziari dagokionez eta beste, bueno, zoritxarrez edo zorionez, ba, herri txiki batek dauzkan gorabehera guztiengatik, esaten ari zarenak ere badauka bere pisua ere, ondo esaten ari zaren, norbaitek gaizki hartu ote duen, urte komplikatuak ere desente izan dira, eta orduan, oso alde hortatik, gozatu indenik ofizioarekin, lanbidearekin, baina, bere, zera, prezio txiki bat ere badauka. Txikia baino gehiago igual batzutan, handi xamarra ere bai. Baina bueno, gustora egindakoarekin. Gainera, ez dakit, batzutan harrituta geatzen zean, zenbateño eskertzen duten batzuk, zuk egindako lana, ez da, eta, bueno, ni alde hortatik gustora. Erreferentzia totala ez, Jon. Ez ez oraingo belaunaldi gazteentzat bakarrik, ja, urte batzuk zaramazkiagunentzat ere bai. Dudarik gabe gainera. Ja, baina, nik oraindik ere gogoratzen diat, orain dela urte pilo bat, ba, 92an hasi baldin baitzen, igual 93an, edo 94an izango guan, guk gure kuadrillan Tomas Kerejetak, Gurutze Erauskinek, Ander Rodriguezek, kriston musika afizioa, eta Bai, Peionen elkartu egun batean nirekin, eta hik nola komentatzen joan, nola irrati batean ari itzan, irrati hartan nola zenbat musika zegoan fonotekan eta ez zer eta gu egoten ginen horrekin gure mundu literario hori montatuta, ez da, ah, ze ote, eta segituan galde, Jon, eta zer egin horra iristeko, eta nola komentatzen bueno, ba, proba batzuk izan behar ziela, jakin nun, eta aurkeztu egin izan proba horietara, egin zizkiguten probak eta hartu egin ninduten eta gu, a ber, nundia proba horiek mesedez, ez? Eta, bueno, Bai. Handik urte batzutara neure holaxe iritsi nitean, baina, bueno, gutxienez, ba, erreferentzia totala. Eta gero, hik egin ditukenak hortik aurrera. Nik esate Osea, hi baldakik, lehenbiziko saioa egin nuena, irratian egin nuena musika saio bat izan zala. Oh, hori zoragarri izango. Eta grabatuta zeukiat. Dios! Eta kasetean zeukiat. ze musika jarri dituan, Jon? Bueno, nik ez ziat zuzen esango da. Bat, musika klasikoa. Bueno. Ez, bat ez. Osea, saio hauen musika klasikokoa. Ah, musika klasikoko saio egin nuen, bale. Orduan, Katxatxurian balda. Katxaturian, bai. Horrena bat jarri nean. Oso ondo. Goatzen hau perfectamente. Ba, lehenbizikoa egin nuena, musika klasikoko programa bat izan nuen. Eta ez, esaten ari zen gauza politiak. Ez, bueno, Jon, hori dudarik gabe, esan nahi dat, jo, guretzat arrasto bat, eta ez hori bakarrik, gero gainera konturatu nok, nik, bueno, nik 35 urte egingo ditut, egun gutxi barru irratian, EITB-ren barruko irrati hauetan, eta lehendabiziko 28 denboraldiak gaztean egin nituen, eta azkenengo 8 hauek orain ja Euskadi Irratian egin naiz, ezta? Eta ni Euskadi Irratira iritsi nitzanean ere Jonek bota zian eskua izan zan ikeragarria, elkarrekin egoten ginen mailan, bere babesa, bere euskera, bere, bueno, Bueno, Jon, eskerrik asko Joar, benetan. Joar, eskerrik asko benetan, Gaude, Jon. gaude pajaroa. Era batean sinisten diote. Bai. Era Gaude batean. pajaroa. Eta ez den nik esatiatena bakarrik, eure kuadrillako, ni akordatzen hau Iñaki Errotak eta nola esaten zien, horrek duen euskera duten gutxi zeudek eta arrazoia gainera, arrazoia gainera. Buah. Ez dakizu Joar, zenbat disfrutatzen nun nik honekin mailan redakzioan euskeraren inguruko kontuak eta ateatzen etola. Altxatzen zen, hau Plácido Mujika begiratuko eta han zeukan hiztegia, begiratzen zuen Plácido Mujikaren hiztegia. Oraindik ere antzeko Jon, eta oraindik ere joaten gaitu. Oraindik ere joaten da Plácido Mujikara. Bi tomo, bi tomo. Bai, H jarri izkeo, H falta, hoxe, hoxe, hoxe txarra. Zoragarri, zoragarri. Bueno, pozten nau holako hitzak. Bueno, ni gogoratzen nauk, guk ere izan genean gure zea, aurrekari jendea edo. Orduan, Ohargi, Ataunen Ohargi elkartea, elkarte potente bat izan dek, urte askotan, eta kulturari emana batez ere, baina bueno, kulturari, kirolari, mendiari, bueno, eta han nolabait ere, aldizkari bat ateratzen nondik aldizkaria, sarri xamar gainera, eta orduan kulturaren, Ataungo kulturaren, zuemalea edo, Ohargi trosketa izateuen, eta hor sartuta geundean, gu mundu kultural hortan sartuta geundean. Eta, geundean, iragan izango balitz bezala, oraindik ere hor daude hauek, Oraindik ere honek kuadrilla berdin hor berdin zaintzen diau. Hor zaintzen diau, egur baten zaintzen diau. Benetako betagarri izeneko talde gasteiztar bat bazen, eta betagarri omen da, ba, ez dakit, suari ematen zaionean pixkatxo bat sua berpizteko, ez da? Bai. Benetako kultur betagarriak sinatzen zuen joan. Bai. Bueno, etxea betetzen den genuen dana behar bezala, baina bueno. Eta orduan, han gauza asko ateratzen zituan, ba, jentilen etorrera ere han sortutakoa dek, eta geroztik ba, pentsa, eta, holako ekitaldi, bueno, harrigarria dek, gero begiratzen dek zenbat gauza egiten ziren garai hartan, eta esaten dek, posible al da, posible al da. Eta, ez da gaur egungo belaunaldi ezer txarrik izateagatik, baina, bueno. Eta, hor, voragine hortan, futbol txapelketak ere antolatzen dituan, 121 jokalarirekin, ataundarrak. Auzo guztiek euren ekipoa, osea, futbol taldea, eta, bueno, hor egin genian, grabatu eta bideo emanaldiak saio bat egiten hasi ginen zean. Ostikoz izeneko Ai, ba, saioa. ze izen ona. Ostikoz. Ostikoz. Eta orduan, hor ere ja ofizioa ikasten ari haiz, konturatu gabe, ofizioa ikasten ari haiz. Eta egia de, ba, kuadrillan ere azkenean halaxe izan gaituk, ezta? Euskal Telebistan da lan egin dutenak dexente, eta bueno, irratian ere bai, eta orduan ba, zea hori nahi gabe bezala sortutako zaletasun bat izan dek neri dagokianez, gero euskal kulturarekiko eduki diau, ba, maitasun, zea, gehiegizko bat eduki diau, eta orduan ba, beti horren inguruan zea mugitu gaituk, eta gero ia behin irratian hasita ja profesionalizatu egitea haiz, ia beste historia badek, ia beste betebehar batzuk zeudek, bai mikroan daudenak, mikrotik kanpoa daudenak ere dexente, ze komitean ere beti, urte guztietan komitean egon nauk. Orduan, zeudek hor gauza asko zeudek, era batera edo bestea, ba, pixka bat, betetzen, duena zure helburua edo zure zea, ez da? Asmoa, hori da pixka bat. Osea, sufrikariotik izan dela pixka bat, edo batzutan asko, baina, beste aldetik gozamena ere bai, eh? Eta Askotan, eske guain askotan galdetzen digutelako, jo, faltan botako dek, ez da? Oi, tipikoa dek, faltan botako zu. Faltan botako dezu baina, ez da, ba, faltan bota. Nik gutxi gora bera nere zea, bukaerako zea hori nahikoa ondo osatuta neukala uste dut, eta, bueno, biziak aurrera segitzen du, eta punto. Holaxe. Eta Jon, oraintxe zehorrek aipau duzu euskera eta kulturarekiko beti eduki duzula interes handi bat, baina irratia salto egin baino lehen, oker ez baldin bagare behintzat, Ataungo udalien itzultzaile lanetan ibili zinen. Bai. Nola izan zan lan batetik bestea, kasu hontan irratia salto egiteko aukera hoi, o prozesu hoi nola eman zan? Bueno, ni, zea, itzultzaile ibili nintzen Ataungo udalean, Benantxio zana, alkate izan zenean. Orduan, bueno, hori izan zan momentuko, osea, bat, osea, ez dute, ez da bat, urte pare bat, o, izango zan, eta garai hartan ni, ia ordurako banebilen Martuteneko itzultzaile eskolan, eta, aparte, nere pasio handienetako bat izan da futbola. Eta garai hartan, itxura batean futbolari karrera egiteko moduan oten nengoen edo esaten zuten. Bueno, eta orduan, bueno, ibilita nengoen, Ataundik kanpora ere, ba, zea Legazpin, Ilintxa futbol taldearekin jokatuta, eta bada, este, eta, no, diru pixka bat, ateratzen genuen. Eta gero, soldadueskatik bueltakoan, Eibar futbol taldearekin hasi nintzen, zea, entrenatzen eta bat da beste, eta, ba, tarte hortan izan genuen aukera, zera, Euskadi Irratia eta hauek sortu ziren garaia zan, eta pare-pare hortan gertatu zan, ba, bueno, irrati berri horretarako, ba, ikastaroak eta antolatu zituztela, eta hortan sartu nintzen, eta gero, ba, etorri zan, izan zan, sarrera esan dezagun era hortara izan zan, pixka bat, aukeratu behar izan nuen, futbolaren rolloarekin segitu edo bestearekin segitu, da baina aste bukaeran ere nola kirol emankizunetara eta joaten nintzen, ba, ez zian ia bateragarriak, eta orduan egin nuen apustu, ba, irratiaren aldeko apustu egin nuen. Eta hor geratu zen asuntoa nerea. Eta gola sartu zuen. Gola sartu. Gero berriro bueltatu ginen, Ataunek futbol taldea atera zuenean. Ja, ordurako veteranoa ginozean. Baina, bueno, ba, gutxi gora behera hola izan zen. Ados. Gutxi gora behera. Eta lehen aipau duzu irratiako grabautako lehenengo saioa daukezula kaset baten grabauta. Bai. Gaur egunen, zoritxarrez, jende askok ez du jakin egingo zer dan kasete bat. Garai hartan, zertan zebiltzen pixkat, o nola aldau da zure ustez irratie garai hortatik gaur egunea? Bueno. Aldatu da, osea, erabat. Esan liteke erabat elementala egin genuela guk hasierako irratia zen erabat elementala. Erabat elementala esan nahi da, ni informatibotan nengoen, eta orduan, albisteak ematen ziren egunkaritan zetozenak, egunkariek publikatutakoak ematen genituen guk. Eta gero deskuidoan hurbileko zerbait gertatu ezkero edo norbaitek esan nahi dizute alde hortatik, informatibo, gaur egun orduko informatibo bat entzungo bagenu, izango litzateke, osea, bueno, badaude grabatuta, ez da, eta ikusten da, ba, direla erabat, zera, elementalak, sinpleak, sakondu gabeak, elkarrizketa zeari gabe, osea, protagonista, lehen mailako protagonistarik gabe, osea, aizu, alde hortatik aldatu da ikaragarri, gero teknika aldetik zer esanik ez. Eta gero, ba, izan da, eboluzioa izan da poliki, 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 osea, geroz da bitarteko gehiago, geroz da, lana egiteko modu gehiago. Hor, gau, pentsatu behar da garai hartan, gu hasi ginenean behintzat, euskerak oso presentzia eskasa zuela. Gaur egun ere bai, baina esan ditut bestela, orduan, oraindik ere euskeraren zea hori zegoen, euskaraz komunikatzearena zegoen landu gabe. Eske guretzako garai hartan Hiztegiri ez zegoen, ez zegoen ezer. Jon egiten hasi zen garai hartan guretzako zen milagro bat norbait irratian edo telebistan euskaraz entzutea. Ni akordatzen naiz Televisión Españolak garai hartan bi kate bakarrik zituen, lehendabiziko katea eta gero segunda deitzen genuna, gero horri izena pixkatxo bat duintze aldera la dos jarri zioten, baina garai hartan zan segunda ez da, gainera UHF-an ikusten zena, eta telebista horietakoren batean, momenturen batean norbaitek zerbait euskeraz esaten baldin bazuen, ama, ama, euskeraz hitz egin du, eh? Eta ez dakit zer, gero hasi zian tarte labur batzuk egiten, ez dakit haurrentzat hola pinpilin pausa eta holako gauzak, ez da? Eta gero bat batean jakite irrati bat holakoa zetorrela, bueno, segura irratian eta egiten zian, eh? Eta herri irratian ere bai, Ba, bueno, eta Loiu 6 orduak, irratian eta euskarazko 6 bai, orduak holakoak egin eta zian, bazian. herri Baina irratiak eta horrenbeste orduko euskal emisio bat hori Jonena eta da 12 ordukoa izan nuen, Hasieran bai. Hasierakoa. Claro. Bueno, hor, zera, anekdota polita da, Barça Realaren kontra, Nou Camp. Eta, jo nioan, eta ondoan, Radio Nazionaleko kazetaria. Baita ere partidua retransmititzen. Eta claro, ni euskeraz, eta kontatu nintzen ja, tipoa, begiratzen zian nola, osea, aldamenera begira, eta harrituta mio, ze arraio pasa da, hau zein da? Hola eta hola eta. Orduan, eten batean, atsedenean noiz izan zan, Jose Luis Barcelona hauen kazetaria, ustea hilda dala, eta historikoetakoa, eta galdetu zian, oye, ¿en qué idioma estás? Benetan, Jon. Bai, Jo. ¿en qué idioma estás retransmitiendo el partido? Ta? En euskera. Euskera, pero ¿se puede retransmitir el partido en euskera? Jo. No me digas. Oye, ¿te importa que te meta el micrófono? Esan zian. Esan, no, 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 no. Eta orduan, gero berriro hasi ginenean, bigarren zatian da, mikrofonoa jarrita, entzulei, Radio Nazionaleko entzulei. Anekdota, ez ze gertatzen ari Escuchen zan. ustedes, no sé qué, tal, aituen esaten da, jo, esaten, joder, oye, felicidades. Estas no sé gentes qué. que vienen de las tribus del norte y tal, estos, yo que sé, gorilones esango zuten, ez? Ez dakit. Eta bazauzkiat grabatuta. Estos gentiles. Grabatuta dauzkat, irratian, antenan atera aurretik egiten dian zero horiek, horietako, osea, batzuk, retransmisioenak, eta dauzkat, bueno, ba, nik, linierra, fuera de banda, Claro. gauza horiek ez da dana erdera dauzkagu, gaur egun ere bai oraindik, Gaur egun oraindik ere bai. Mano, eta orduan, horietanak, Iñaki Elortza niri zuzentzen, Atotxan, niri zuzentzen. Atezainak eta atezaina, esan behar dek, marra ez zer, marraz kanpora atera dela, jokoz kanpo dela, langeta, jo, dana, holako. Dana egiteke, jo. Dana egiteke, dana egiteke, dana egiteke. Osea, jo, alde hortatik, aldaketa izan da ikaragarria. Eta orain, azkeneko urte guztiotan bizi izan dut eboluzio guzti horren, nolabaiteko desmadrea. Osea, azkenean ia ez dakigu zer dan, benetakoa eta zer ez dan, benetakoa. Lehen gutxi gora behera behintzat, pum! Ja, zea bat informazio bat jasotzen zenuenean, fidagarritasun nik uste dut nahikoarekin emateko modua zeneukala. Kontrastatzeko ere askoz aukera erresagoa. Incluso protagonistarekin, galdetzeko, hau hola da, ez da, gaur egunen, batetik gabinete, komunikazio gabineteak direla eta ez da, daude pantaila pila bat benetako protagonistarengana iritsi aurretik, eta aparte zabaltzen diren, zera, erdi gezur, erdi egi, zea guzti horiekin, da, gaur egun eromena da, gaur egun eromena izango da, behar bezala. mugatuta mikrofono baten aurrean jarri eta gauzak diren bezala esatea. Hau Jon da bion arteko aspaldiko eztabaidatako bat da eta aspaldiko mahai gaineko kontuetako bat, ezta? Zer sinestu behar dugun gaur egun medioetatik edota medioak, bueno, medio guzti horietatik, ezta? Zeri egin kasu eta zeri ez. Ze batzuk gaur esango dizute gaur Ataunen euria egin du, eta beste batzuk esango dizute gaur Ataunen elurra egin du edota eguzkia atera da. Eta zuk ez baldin badaukazu bertako informaziorik zerekin gelditzen zea, ez? Eta jo, jada benetako eromena, garai baten bazian erreferentzia batzuk eta hola, baina gaur egun ja ez dakit ez da erreferentzia horiek ere badian. Eta gainontzeko medioak entzuten hasten zara eta konturatzen zara diala elkarren kontra, gauza erabat kontrajarriak. Hau esate baterako guri fakultatean erakutsi ziguten, ez? Ezinezkoa da albiste baten aurrean objektibo izatea. Beti subjektibitate puntu bat badago. Hori da istripu bat gertatzen denean bezala, auto baten gidariak historia kontatzen du bere aldera eta beste gidariak kontatzen du bere aldera, ados. Baina bakarren batek edukiko du kulpa. Eta hor norbaitek erabaki behar du, bueno, hau esaten ari dana egia da, eta hau esaten ari dana gezurra da, edo dena delako, ez da? Eta hori da gaur egun medioetan asko falta dena. Eta bueno, horren inguruan Jonek eta biok zenbat aldiz hitz egin genuen mahaian, ni igual goizetan KOPE entzutetik eta erabat berotut iristen nintzen, ez dakit zer, ja urtea dituk ez diatela entzuten Jon. No, txertatuta dago. Baina, bueno. Ez dakit, holako sekulako burrukak, ez? Eske niri adibidez holako gauza horietan haiek nola kontatzen sortzen zian morbo bat, azien jartzen nion, baina hala ere entzun nin behar izaten nuen, zaten esan, hauek ze esaten ari dian gugatik, ez? Baina, bueno, ja deskonektatu. 40 urtetan ikusten dan, beti irauten duen gauza bat da, kontrastatzeko modua. Orduan eta norberarengandik gertuago gertatu den albistea, orduan da nabarmenago konturatzen zara nola ez dan behar bezala informatzen. Wow. Bai, hala dek. Ataunen pinuri bat erretzen baldin bada, entzuten degik. Bai. Etxeaz notizia nola eman den, Bai. eta gero Bai, Donostian esango dugu igual Ataunen ez, erredala, bueno, San Gregorion izan baldin bada igual esango dugu San Martinen izan dela. Bai. Baina ja Madrilgo irrati baten ja esango dugu Lazkaon edo Idiazabalen izan dela, ezta? Gure oso gertutik gertatu zaigun zerbait nola eman den ikusita ohartzen naiz, ze komplikatua izango da benetan gertatzen dena behar bezala esplikatzea eta esatea. Oso komplikatu. Hor lehenago aipatzen zenuten lokalaren kontua. Jo, nik horri gure kasuan ere beti kriston importantzia eman diot. Niretzako hori oso oso importantea da. Eta behin baino gehiagotan eskatu dizuet Euskadi Irratiari deskonexioak, herrietarako deskonexioak, edo inguru txikietarako deskonexioak. Ze nei oso importante iruditzen zat, hori glokala hori, ez da? Globaltasun hori bai, baina lokala ere bai. Eta biak dira ezinbestekoak. Eta, bueno, zuek hori, guk han egiten dugunaren antzeko zerbait egin dezakezu hemen, ze gu ere informatzen gara gaur egun gauza askotan internetetik, eta hainbat eta orri eta bisitatuz, zuek ere ja horretarako aukera badaukazue. Bernardo Atxagak esaten zuen, ez da, Euskal Herria, Euskal Hiria, ez? Gaur egun dana da Euskal Hiria da, ez da? Gaur egun denok bizi gara berdintsu, era berdintsu batean. Bueno, zuek ere orduan, guk daukagun akzeso berbera daukazu albistetara. Orduan, globaltasun hori badaukazu, baina zuek daukazu guk ez daukagun gauza bat, eta lokaltasuna. Guk ere badaukagu puntu batean, baina ez zue bezain estua. Bueno, eta Jon, 82 hasi zinen irratin, makina bat abentura bizitako, Bai, asko. ibilbide luzea, pasioz bizitakoa, baino irratiz aparte, telebistak ez al dizu inoiz tentau? Bai, egin du. Telebistak bai. Ah, bai? Telebista ere bai, hombre. Ta nola izan zan? Pionero xamarra izan Ah, bai? hortan, bai. Bueno, nik telebistan izan ditut, bueno, batetik, dantza txapelketak eta holako ze historik, bueno, aurkezpenak, Mari Carmen Odriozolarekin batera, eta trikitixa jaialdiak eta bat da beste, baina, telebistan, kultura saio bat. Arkupe. Iluntzetan. Arkupe izeneko kultura, zea bat, kultur saio bat, egiteko aukera izan genuen. Eta, bueno, gauza horiek izaten dira, garai hartan Miramonik ez zegoen gainera, San Miguel Leonardo Zantz, patronatoa. Ez dakit, Jon. Bai, Miramonen dagoena, patronato San Miguel etortzen zaia, baina ez zian San Miguel zuzen dagoen. Patronato San Antonio, patronato San Miguel, han grabatzea dituan. Ah, bai, Miramonen aurreko grabazio eta zai gainera. Beraz, hire grabazioak Donostian egiten zituen, ez zituen Iurretan egiten. Ez. Donostian egiten zituen, baina ez oraingo Miramon handi hortan. Asier Etxeberria zena, hauen arduraduna, eta bueno, ni aurkezten haitu nituen, programa hori aurkezten haitu nintzen, osea, esango dizut anekdota bezala, irratirako eta prestatzen ari ginen ikastaro horietan, 2 urte edo etxea izan zian, eta telebistarako ere ari ziren, bueno, dano batera egiten genuen, telebistarako bezala irratirako, eta zegoen irakasleetako bat zan, Arantxa Urretabizkaiaren senarra. Ah, aktorea. Elorriaga. Bai. Xabier Elorriaga, eta aktorea, eta bea irakaslea zan gainera, eta, bueno, eta behin esan zian, gauza bat, esan zian, daukezu aurpegia gazteegia. Bai, Jon. Bai. Aurkezle nagusi izateko daukazu aurpegi gazteegia. Esan zian, osea, motiko aurpegia naukala alegia. Arek zerbait jakingo zian, eh? Bai, ba, eta egia da, ze azkenean itxurak ere asko egiten du. Claro. Zuek albiste bat, Sinesgarritasuna, sinesgarritasuna emateko. Gaur egun justu kontrako izango. Bai. Bueno, gaur egun jende gazte bati ere eskatzen zaio telebistarako bizar pixkatxo bat uzteko heldutasun itxura bat emateko, ezta? Bai. Baina gaur egun batez ere telebistan eta hola gaztetasuna gehiago premiatzen da, edadeak eman dezakeen ze hori baino, oinarri hori baino, ezta? Bueno, osea, ez dut esperientzia alde hortatik, eta gero ja bateragarria getzian da, nik, egia da momentu batean izan nuen aukera telebistarekiko, osea, harreman sakonago izateko, baina apustu egin nun irratirako. Horixe. Oso. Bueno, baina Ze, hor gero bazeudek gurekin batera irratian ibili eta gero pasa zirenak, zera, Euskal Telebistara eta, bueno. Bueno, Jose Aina, zuk ere esango dugu ibilbide luzea duzula dagoeneko. Bueno, aipatu diguzu duela gutxi 35 urte betetzera zoazela, EITB-n hasi zinela irratigintza egiten. Bueno, pixka bat musikaren inguruan galdetu nahi dizut lehenik eta behin, ze zure ibilbidean zerbait, nagusia izan balin bada edo protagonista izan balin bada musika izan dela esan dezakegu. Nondik izan duzu betidanik musikarekiko halako zaletasuna? Jo, ba begira, hori askotan galdetu diate, eta beti galdetu izan diate baita, zu familian baduzu musikaren inguruko tradiziorik edo zerbait eta hola, eta beti ezezkoa esaten nuen. Baina azken urte hauetan, justu kontrako norabidean datozen bi berri jaso ditut. Bat, gure ama gaixotu zen orain dela 18-19 bat urte, Alzheimerrak harrapatu zuen, orduan Alzheimerrak, gaixotu zen eta hola, eta gaixorik zegoen urte haietan, lehenbiziko urtetan behintzat egun guztia kantuan pasatzen zuen. Egun guztia kantuan. Niri benetan harrigarria egiten zitzaidan, esaten nuen, zer dauka emakume honek musikari egun guztia kantatu eta kantatu, ez, bueno, ez zuen kantatzen, ez zituen letrak eta hola sartzen, baina niri, zegoen egun guztia melodiarekin. Eta ni ere musikaren barruan gehiago naiz melodiak eta harmoniak eta instrumentuak eta horretarako hitzei baino garrantzi gehiago eman diet. Nik ere beti. Agian da musika batez ere nazioarteko entzun dudalako eta urte pilo batean, ingelesa ere ez dudalako ulertu, kantuen letrak ulertu ahal izateko edo eta memorizatu ahal izateko bezala, ez da? Hori batetik. Eta gero bestetik, non enteratu nintzen lehengo batean, gure aitona zana, Muntxotako aitona zana, amaren aita, trikitilaria zela. Trikitilaria zela, eta ez hori bakarrik, ezkontzetan ibiltzen zela trikitixa jotzen, eta Muntxotako ganbaran oraindik ere han dagoela bere trikitixa. Eta esan nuen, ez da posible. Benetan. Ah, bai, eh? Jo, Ez da posible. Bueno. Nik enekin hori, Bueno. amak ez zian inoiz esan etola, eta lehengusu baten bidez, bai, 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 han dago Muntxotako baserrian ganbaran antzan trikitixa, bueno, orain ez dakit ongo da, baina duela urte batzu behintzat jakin nun antzala. Eta gure aitona zanak egin zituen hainbat ezkontza, eta nik ere azken urte hauetan makina bat ezkontza egin ditut. Beraz, bueno, zikloa ixten ari gara. Begira. Ah, polita, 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 polita. Nik, a ber, beste anedotatxo bat kontatu nahi nizuen, telebistari dagokionez, lotura, gauza kuriosoa izan zalako. Behin Ordiziko Peira joan, eta hainbeste puesto, eta bat da beste, eta puesto batean da, zea, azal beltzekiko, zea bat, pertsona bat, zean, han, saltzen, eta, egun on da, egun on da, eta, zer moduz da hola, eta, euskaraz egiten zian, erantzuten da, zer, bai, ba. Ah, euskaraz bakizu? Pixka bat harritu nintzen da, ja urte batzuk badia, eta harritu nintzen, eta, bai, bakit, bai, hemen, ikasten aritu naiz, eta bat eta beste, bai, zu, No? Ni berehala hasi jon, bai, tak, Claro. Ik ere izango, Joar, zea hori, Chip hori. Bai. Chip hori beti makina martxan. Ave que vuela la cazuela esaten dena, ez da? Bai, eta orduan, ba, esan, jo, irrati, elkarrizketa txo bat egingo nizuke, nik irratian lan egiten dut, eta bat eta beste, eta bueno, Kadinfal ustia zala. Eta, bueno, Senegalgo zea bat, mutil bat, eta egin genioan elkarrizketa, eta jode, kontatu zian bere bizia, bueno, nola etorri izan da, betiko paterako histori guzti horiek, eta ze gora bera, eta bat eta beste, eta orduan erabat integrauta eta euskeraz da bat eta beste. Eta orduan gertatu guen, Euskal Telebistan ari zirela egiten, bueno, elkarrizketak, bola, jende ezagunak edo da profesional batzu, ba, beraiek nahi zutena entrevistatu. Aha, bai. Eta orduan, ba, niri Jose Mari Iriondok galdetu zian, Jon, egingo geuk elkarrizketatxo bat, edo nahi deanarekin, da bat, eta beste, eta nik aukeratu ez zein da, eta esan, ba, honi egin behar ziot. Ai ba! Eta egin nioan elkarrizketa, berarekin, da grabatu Bai, da eman nuen, Bai. da arrakasta handia izan zian nonbait. Jo, eh. Zeatik, gero, fitxatu zien, zera, udako festaz festa egiten ziren Ah, bai, programa horiek egiteko. Hor parte hartzeko fitxatu zien. Ze ona. Eta gero, hau, bere berririk ez zeukat azken aldien ez zeukat nun biziko dan, o Begira. nun dan. Kadinfal etorri zateko bain izena hola golpean, ez zeukat, hala da. Eta, Joseina, oker ez baldin bagare, musikan zaletasun horrek eman zizun 1990en, sortu zan Gaztea irratia. Hori da. Eta bertan hasi zan, bueno, zure irrati munduko ibilbidea. Nola izan zan bertara iristeko prozesu hori? Nola aiau zinen berta? Bueno, lehenago esan dudan bezala nik kazetaritza ikasten ari nintzen Leioan, eta kazetaritza ikasten hasi nintzen lehenbiziko urtean ja gelakide batzuk eta ja ari zian hango irrati libre batzuetan programak eta egiten. Gramola irratia San Inazio auzoan, edo esate baterako Bilboko Gran Vian, hor kale nagusian zegoen Txomin Barullo irratian, ezta? Eta jo, beraiek segituan ikusi zuten, jo, tipoa dago egun guztia bere diskoekin, beti diskoak hartu da, karpetarik igual ez nuen klasera emango, baina beti viniloren bat zerbaitekin joango nintzen. Eta orduan, ba, hori esan ziaten, programaren batean parte hartu nahi nuen, eta bai, ba, neukala interes hori, eta ez dakit zer, eta hasi nintzen, eta ja, ba, hola, ez da. Eta, urte hartan, ba, nik pentsatzen dut izango zala 89an, etxera etorri nintzen, Bilbotik, Eguberritako oporrak pasatzera tola, eta amak esan zian nola ari zian Euskadi Irratian esaten, claro, garai hartan jende gaztea behar zutela musika aurkezteko. Nik neuzkan 21 urte. Eta esan nuen, bueno, ba, deitu ingut, eta telefonoz deitu nun, Ima Eizmendirekin hitz egin nuen, Ima Eizmendi da han EITB-ko gure administrazioan urteak egin dituen emakumea, aurten jubilatu da. Eta, jo, ze gauza. Oain. Oraintxe. Eta, jo, oraindik ere gogoan dut ze nervioso nengoen harekin hitz egiten. Telefonoz hizketan eta ze nervioso. Eta nola esan zian. Bueno, ba, begira, jo, ba, izen emateko epe bat egon da, ez dakit gaur bukatu dan, atzo bukatu zen, bueno, apuntatuko dut izena bazpare, eta ez baldin bada bukatu, ba, jarriko gara zurekin harremanetan, mm -hmm. Ah, bale, eskerrik asko. Eta deitu ziaten, eta bueno, gero horren ondotik hainbat aste pasatu genituen probak egiten. Gauza bat, parentesi txiki bat. Deitu ziaten noa? Etxera. Telefonoa zenuten etxean? Bai, 89an, Jon? Ah, bueno. Bai, 89an. Ez que nek kaso alderantziz dek. Oi, Jon, benetan! Bai. Iristen hau etxera, eta Ni oraindik telefono gure zenbaki gure akordatzen dut buruz, hortik atea kontuak. 18, ez, 8 8 0 3 7 6, hori ban lehendabizikoa. Bai. Eta gero bat zortzira aldatu dan zenbakia. Bueno. Telefono gorri bat, jo, akordatuko ba. Gure etxean telefono hori ez zegoen. Ai. Eta, bizilagun batek bai, Xabierrek eta Mari Carmenek, bai. Telefonoa ziaten. Telefonoa ziaten. Eta orduan aduntza deitu zien. Jo. Eta orduan, amari pasazioan Mari Carmenek abisua, gu amai, eta esanez, ba, nola hotx egin zuen, da, beste, eta orduan etxera iritsi nituen. Amak esan zian, Jose Mari Ferminek hotx egin du. Ez dakit, Jose Mari Ferminek esan di Mari Carmenek. I, ba, Dios, kuadrillan bazeuzkion Jose Mari eta Fermin. Eta esan, jo, joder, oain izango dira broma bat, o letxe bat, zeatik, beti izateuen, de, nerekiko beintza izateuen, o, deitu iteketzea ze deiturera, eta deitu ze ipuin publikau behar dutela, eta idea eta bat, beste adarra jotzen da. Me cago en la leche. Eta hola eta, nik ez, joder, galdetu nian, kuadrillan galdetu, Jose Mari, ze, Nik ez dira ditu. Nik ez dira, ze, nik zeatuko nian. Fermi galdetu eta Fermi, ze, arrasto ditzu biat, eta ba, dio, hola, eta hola, pasaituan eunek, eta halako baten behize dei eta telefona eta etxen topa, zera, toka honi, eta jetxi nituan, Bai. Mari Carmenen da etxea, Jose Mari bai, baina Fermin ez. Jose Mari Otermin. Otermin. Zuzendari, Zuzendari. Zuzendari Jose Mari Otermin. Eta orduan, izan nuen holaxe sarrerako zea, entradilla hori izan nuen. Eta gero emisorara lehenbiziko aldiz joan nintzenean ere izan nuen polita, eh? Bai. Zeratik, orduan genian, Kontxaren aurrean dagoen oraindik hezkuntzako, zea, edifizio hortan, eta seigarren ze hauen, gure. Sei ez, zazpi, Jon. Gurea, Zazpigarren hauan. Bai, terraza eta guzti, Bai. zazpigarrena, eta bai, seigarrenean, bai, ja, Radio Nazionala eta beste. Horiek. Bai. Eta, Antton Aranburu Zai. Oh. Bueno. Usurbilgoa, Bai. kantaria gainera, Bai, bere garaian kantari izandakoa, eta bada beste, eta orduan hura zai, arduradunetako batuen, eta, bueno, ascensorera, igogailura, berehala, eta igogailua orduan oraindik huen, zea, montakargasa. Ah, bai. Osea, zea bat, Ah, bai, montakargasa montakargasa bat, eta gelditu nuen, gelditu nuen. Erdi paren. Erdi parean, pum. Ostia, jode, hau dela estreinaldi, eh? Eta Antton Aranburu esan zian, hau, zea, Manuel Fraga ibiltzen duen, zea, bitxoa dek, baina sobre ez kasu egin da. Jo, eh. Ez asko kasu egin da. Bueno, a ber, gauza ondo atatzen dien, aurrenekoa izan de sustu pixa izan de, baina hala iritsi ginen ez da gora, eta Hala, gora. Bi anekdota horiek, hola. Ba, polita. Ba, bueno, ba, niri ere horixe. Eta ba, proba batzuk eta izan zian, eta proba haietan, Jose Mari Oterminek niri ere esan zian hartu egin nindutela. Garai hartan ginen, 6 lagun bakarrik gaztea egiten genuen. Bueno, barkatu. Orduan zean Euskadi Gaztea irratiaren izena, eta bi emisio ezberdin zituen. Guk Donostiatik Euskal Herri osorako euskeraz egiten genuen, eta guk erabiltzen genuen musika edo disko zerrenda berarekin Bilbotik egiten zen bigarren emisio bat gazteleraz. Orduan han zegoen lantalde bat eta gu ginen beste lantalde bat. Gure lantaldean ginen 6 lagun. 6 lagun horietatik bostek lan egiten zuten, bakoitzak 3 orduko zuzeneko egiten zuen, goizeko 7etan hasi eta gaueko 10ak arte. Eta seigarrenak egun hortan libre egiten zuen. Asteburueri zentzu pixkatxo bat emateko, asteburu tokatzen zitzaionak 2 egun egiten zituen jarraian. Bestela, asteburuetan ere lan egitea tokatzen zitzaizun. Eta hola hasi ginen, kantuak aurkeztu eta kantuak aurkeztu eta kantuak aurkeztu. Jo, karo, nik gogoan dut baita ere, ba, lehendabiziko prueba haietara deitu ziatenen Oterminek eta Julian Belokik, orduan bat programa burua eta gero bestea irratiko zuzendaria nola galdetu ziaten, musika gustatzen zaizu? eta bai, ni musika asko. Eta ze musika estilo gustatzen zaizu? Eta, bueno, informazio asko zeukatean. Ez, claro, es que, hombre, hasi berriak orduan, eta, ba, bueno, orain jazz musika entzuten ari naiz, ez dakit zer, eta horrela musika elektronikoa ere asko interesatzen zait, eta beraiek esaten ziaten, eta Loquillo, eta Mecano, eta holako gauzak, hola, gauzak komertzialagoak interesatzen zaizkizu. Hombre, ez ditut entzuten, baina bai, ezautzen Loquillo zein da, Bartzelonakoa, Jose Maria Sanz, Mecanokoak ere bai, bi anaia, Ana Torroja, ez dakit zer, eta hola, eta esan dut, bueno, ba, eman ziaten aukera probak egiteko, aritu ginen, irratian arituko ginen probak egiten, antenara atera gabe, eta gero entzuten zan hori zuzendaritzatik, eta beraiek hortik erabaki zuten hartzea. Jo, gauza oso polita daukat hor, ni akordatzen naiz, garai hartan ari nintzen kazetaritza ikasten, eta ja nebilen proba horiek egiten eta hola. Eta amak esaten zian, a ber, Joseina, eske, a ber, hemen nik guk nahi dugu karrera bukatzea. Eta bai, bai, ama, bukatuko dut, tal. Eta, bueno, ze moduz egin dituzu probak eta oso ondo, bai, oso ondo, bai, irratia oso ondo dago, baina gu nahi dugu, karrera, bai, bai, ama, bukatuko karrera. Eta gero egun batean etortzen nintzen igual, jo, gaur ze txapuz egin deten pruebea, eta ez dakit, jo, aukera polita zan, ba, hori irratin atola, eta nik, ama, favorez, o bat o beste, osea, nun zaudete, osea, eta, bueno, ba, hartu ninuten, eta, claro, niretzako kriston aldaketa bat zegon hor, ni Bilbon nintzan, ez nintzan ezer, osea, esan nahi dut, han nintzan pertsona anonimo bat, han ari nintzan hango jendearentzat, hango jendeak ez zuen nere inongo berririk. Aldiz, hemen hasi nintzanean, nere gurasoek, nere launek, osaba izebek, horiek denek ni egiten ari nintzen entzutea, Wow. Bai, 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 hori bai, hori bai. Joseina, gauza gutxia gauza txoa desaten. Ze, hire aurretik aurrekari ataundar bat izan genean, irratian. Bai. Gauza hauek grabatuta uztea komeni dek, bestela ahaztu egin zaigu eta. Jonen kuadrillakoa, nola ez? Bai. Izan, a ber, hasiera hartan gu 12 ginen ostean, irratia hasi zanean 12 lagun. Orduan ba, gauza guztia zeudean, egiteko zeudean, eta taldeak osatzeko, eta bat eta beste, eta orduan, musika arloa zegoan Txomin Artolaren esku. Txomin Artola kantaria. Txomin Artola. Fonotekako arduraduna zan. Arduraduna bea zan, bea arduratu zan lehenbiziko diskoak eta bilduma osatzeaz eta bat eta beste. Eta gero programa eta antenan programa Jon, musika. Etxoiak, Txomin Artola fonotekan egoten zan gitarra akustikoa eskuan zuela askotan. Ni askotan aritzen, jo, claro, pentsatzen netzako zer zen Txomin Artolakin aritzea, eta orduan berarekin aritzen nintzen musikaz etola, eta zuen, Txomin, baina hemen gitarrakin etola, eta bai, ze inoiz ez da jakiten ze momentutan etorri behar dan, eta orduan behar zu pi, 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 eta esan, ah, bale, bale. Txomin Artola, eh? Bai, bueno, eta orduan gero zegoen programa, esan dezagun, ba, programa musikala egiten zuna, musika moderno ona egiten zuna, Kaki Arkarazo. Kaki Arkarazo, lazkaotarra. Kaki Arkarazo, Bai. bueno, ezagutuko duzue, Bai. gaur egun oraindik ere hor segitzen duelako ofizioan, eta nola zan bere taldea, Bueno, garai hartan emeak, eta gero negu gorriak, eta kortatu nere ibiliguan. Bai. Eta bueno, orduan, Kaki Arkarazo, eta gero Kaki Arkarazok, etxea zergatik, o ja erabaki zuelako, zea beste bide profesional bat hartzea, edo zer, bolara batean ibili guen gure kuadrillako Joxan Fernandez. Buah! Musikazale amorratua, Iruña bizi dagoen, eta Amen. Bai, eta ure aioen programa musikala egiten, Euskadi Irratian. Guk ez dakigu oraindik ere zenbat zor diogun Joxan Fernandezi, Hus, Joxan Garate, Turiño, horiek dia guri bidea iriki zigutenak, Jon. Ataungo belaunaldi hori, Bai, potentea, eta potentea. Guruz Bikuña, eta jo, claro, horiek ja rock and rollean etola. Ni akordatzen naiz, garai hartan bazan gu haurra ginean, hauek ja Euskadi Irratian ari ziren, baino Segura Irratian bazan Espacio 21 izeneko programa bat, iluntzero gaueko 9etan, 8:30 errosarioa izaten zan, eta hura bukatutakoan, gero rock programa bat hasten zan, Espacio 21, erderaz izaten zen, ez? Eta ematen zituzten, ba, hemengo Goierriko, ba, ez dakit, ba, ba, Beasaingo tabernetan ezagututako la rockaren ingurukoak etola, eta Guruz Bikuña eta nola juntzien behin, eta Guruz Bikuñak esan, nola esan zuen, nere pues, mis guitarristas favoritos son Stevie Hunter eta Johnny Winter, eta guk, a ber, apuntando, Stevie Hunter eta Johnny Winter, a ber zer dian horiek, ezta? Eta Johnny Winter gitarra jole blues rockeko albino ospetsu bat, Stevie Hunter ba Lou Reedekin ibilitakoa, ez? Eta, pff, eske, karo, eske, han irikitzen zan gutzak uniberso bat, eta gainera hortan nik neska gazteoi ere eskerra eman behar dizuet, zeatik hortan asko lagundu zeniguen zuek guri. Ze gu saiatzen ginen zuen ligatzen, baina nola ez zeniguen kasuek egiten. Orduan, bilatu beharra genuken beste bide bat eta bilatu genuen rock and roll. Zan asko, maitale, maitale fidagarriagoa gertatu zen garai hartan guretzako. Eta, bueno, ba, hor, pff, uniberso bat iriki zan, ezta? Uniberso bat iriki zan. Beno, Joseina, gazteako zure ibilbidean ere, bueno, akaso esan dezakegu, zure ibilbideko beste pasarte garrantzitsu bat izan zela Euskal Herritarrok goizero esnatzea, gure iratzargailu izan zinelako, eta esango dut, ba, bueno, hasieran aipatu dudan, bueno, erreferente edo irratien entzuten nuen momentu bat, ba, bai izaten zela, ez da, goizero iratzargailu momentu hori eskerrik asko. Euskadi Gaztearena, bai, eta ez dakit nola ikusten duzu gaur egun, garai hartan egindako lan hori. Bueno, ba, ziurrenik gaur egun, hau askotan komentatu izan dut, gaur egun guk orduan egin genuena gaur egun ez da posible irratian egitea. Ze Jonek aipatu dituen aldaketa guzti horietan eta zeri heldu behar diozun eta gauzak, asko konplikatu dira, teknika aldetik asko erraztu dian bezala, ze garai batean, ba, hori, ba, kasetetan eta beste reel to reel delako zinta handi horiek erabiltzen genituen, edo vinilo zaharrak erabiltzen zian, eta ez dakit zer, orain dana digitalizatua dago, dena ordenagailu batean dago, eta ordenagailu horrekin gauzak asko errazten dira, ezta? Baina nere berean gauzak egiteko asko zailduta dago gauza, eta guk orduan erabili genuen umore hura, ba ziurreneko orduan posible izango zen. Gaur ez dut uste posible izango litzatekeenik, Ihor. Iruditzen zait, bueno, gaur egun beste manka finetza batekin egin behar da zuzenekoa eta antenan egiten duzuna tola. Orduan zakarragoa ginen, gaur egun garena baino matxistagoak ere baginan, eta beste hainbat jauko egiten genituen, eta orain dagoen gaur egun, asko kontrolatu behar duzu ze esaten ari zaren eta nola esaten ari zaren. Eta orduan ere egin beharko zen, guk ez genuen egiten. Guk, botatzen genituen etortzen zian guztiak, eta gero hola ibiltzen ginen bezala. Baina era berean oroitzapen oso ona daukat. Oroitzapen oso ona daukat Dida garaiarena, ba, izen hori gainera nik zeatu nuen, ze ordura arte Salga izen, eta bueno, ba, bera, taldean gorabehera batzuk izan zian, eta esan zitzaidan, ba, bueno, Joxe, hartuko zenuke zuk horren ardura, eta bueno, ez zan nik egin nahi nuen zerbait, entretenimentua baino gehiago egin nahi nuen batez ere musikara eta hola, baina bueno, esan nuen, denerako aukera ematen dianez, ba, bale, deskubrimendu bat izan zen, entretenimentu irratian zoragarria da. Eta gero Mikel Apalaza Beasaindarrarekin ere hainbat urte egin nituen, eta gero arratsaldetan ere egin genuen beste programa bat, Gaztea Box izenekoa, hor benetan netzako hor egin genula guk irratian nik egin duan gauzarik iraultzaileena, ez da? Baina ez dakit, hor momentu batean Joni esaten nion, ez da? Berak 40 urteren ondotik ea badaukan damu hori zerbait ez egin izan eta hola, ni momentu batzuetan badauzkat gauza batzuk gehiago egin behar nituenarena, jo, gauza gehiago egin behar genituen oraindik, ostras. Lastima, pena ematen dit ez egin izana gauza batzuk. Bai, gure kasuan esklusibak izatea hauen asuntoa, esklusiba, kontaktu onak, eta beste inorrek emango ez duen albistea ematea, eta holako kontuak, eta horiek joan ditu. Bai. Esklusibarik ez dago gaur egun, ez sinistu. Ez. Hori askotan igual, gaur egun musika saio bat egiten dut, eta askotan diskoetxeek eta hola esaten diate aukeratzeko nik diskoa bidaltzen diate atera baino lehenago zuk aukeratu mesedez singela. eta nik aukeratzen dut eta gero esklusiba ematen diote hori jartzeko beste norbaiti. Nik esaten, ez zait batere inporta ez diot inongo importantziarik ematen. Ze garai batean esklusiba zeukazun viniloa zuk bakarrik zenukalako. Eta claro, zuk bakarrik jarri zenezaken vinilo hori. Gaur egun ja norbaitek jarri baldin badu YouTubeen edo irrati batean sonatu baldin badu ez dakit zer, hori ja bukatu da esklusiba hori. Orduan, ez diot inongo garrantziarik ematen horri. Ja, gauza horiek erabat aldatuta daude. Eta gero, nik, claro, hauek beti ondoan izan ditugu guk, osea, gazteako jende, bai. jende gazte hau. Ja, 60 urtekin eta jende gaztea. Bizi dira, baina, kontraesan batean bizi dira, baina hola. Eta, orduan, ba, eragina dauka, eh? Ez du ematen, baina eragina dauka. Gazteekiko harreman hortan. Anekdota bat kontatzen utzi behar diak. Aste honetan bertan Arantxa Hartzari kontatu zuatena, Jose Parrak egin genizkian, baina bere garaian bere estualdia pasatutakoa. Bai, eh? Guk, Euskadi Irratian, betidanik arrakasta handia izan duen programa bat izan da, mediku batek, ba, bere kontsulta antzeko zerbait pasatzen zuen, ezta? Eta Arantxa Hartzak hori egin zuen urte askoan Azpeitiko, Julian Bereziartu izeneko mediku batekin. Mediku artista, nik ere ezagutu nuen mediku hori, nere emazte azpeitiarra da, eta bere aitona zarrak gehien miresten zuen mediku omen zen. Zen Meriren aitona zanak, ba, pixkatxo bat bazkaltzerakoan edatea gustatzen zitzaion, eta gero zigarroa erretzen zuen. Orduan hemen zen mediku bakarra edatea eta zigarroa kentzen ez ziona. Hau bai medikua esaten zuen. Eta harrek esan zion, eske hori kenduta noa ba bestela, ez da? Eta orduan, ba, bazkaltzerakoan ardo pixka bat beintzatean eta erre lasai zigarroa, ez da? Bueno, ba, horrek mediku horrek kontsulta pasatzen zuen Euskadi Irratian. Orduan entzuleek astean zehar mezuak uzten zituzten erantzungailu automatikoan esanez, hau Julian medikuarentzako da, galdetu jozu mesedez nabil, hankatik errenka nabil, eta ez dakit, ba, hemen ipur masailan sentitzen du mina, eta, bueno, eta orduan, ba, bueno, ba, hori seguramente izango da, ez dakit zer, holako esplikazioak ematen zituen, ez da? Claro, erantzungailu hori denok erabiltzen genuen. Orduan, aurretik entzun egite, aitzen ginen entzuten, ba, zer zegoen, zen mezu zegoen grabatuta eta hola. Eta orduan, guk sortu genuen gaztearako, Dida saiorako mediku bat, Julian Erantzi izenekoa. Zeri, berdin zan, zerekin joaten zinen zu mediku horrengana, lehen da, belarriko minez nago, a ber, Erantzi erropak, eta, bueno, hola, ez, eta orduan, ba, genukan, Mikel egiten zuen Julian Erantzi medikuaren papela. Eta orduan, claro, erabiltzen genituen Euskadi Irratiko korte. A ber, hau Julianentzako mesedez. Eta, claro, orduan esaten baldin, bueno, Julianentzako naiz Lasarteko Pepi, hombre, hori kendu egiten genuen zati hori, eta ja uzten genuen, hola, pixkat impersonalago bezala tola. Eta Arantxak ere gero etortzen zen astebururako eta berak ere hartzen zituen bere korteak eta ez dakit zer eta hola. Eta behin Arantxari deitu zion nonbait emakumeren batek ez, Arantxa deitu zion emakume bati esateko, aizu Pepi, jakizu datorren larunbaten erantzungo dizula Julianek zuk egindako kontsultari. Eta Pepi horrek, baina nola, ba, aste honetan ja erantzun dota. Erantzungo zu, ba, oraintxe atea de kortea. Eta Arantxak esan zuen, beste lotsagabe hauek izango dira. Nere benetako kortek hor erabiltzen ari dianak eta hola. Jose bronka bota zion Arantxak, eta bueno. Julianekin baki gure kolaboratzaile izan zala baita ere, Mari Carmenena eta biona, zea, salako leihoan. Ona, ona hauen. Igual zuek ekarritako izangoan, gainera Oso Julian, ona hauen, eh? Bai. Bai, Mari Carmenek eta ekarritako.